Jose Mari, bigarren galdera. Nola ikusten duzu Euskal Herriko lehen sektorea postpandemien garai hauetan? Pentsatzen duzu txertatuta dagoela gizartean lehen sektore hori? Bueno, nire iritziz, lehen sektorea beti egon da txertatuta gizartean. Beste gauzpa da, gizarteak ze prestigio daukan, gizarteak zenbat baloratzen duen lehen sektorea. Baina sektorekoak nik ez ditut ikusten baztertuta eta gizartearen beste atalekin zerikusirik gabe. Integratuta daude guztiz, baina baita ere gertatzen dena da gizarteak orokorrean ez dituela baloratzen, ez duela baloratzen euren ekarpena, ez duela baloratzen euren bizimodua. Niretzako arazoa ez dago sektorearen baztertasunean, baizik eta gizarteak sektorearekiko daukan jarreran. Eta postpandemiaren ondoren galdetzen diazuna, nik uste pandemia garaian gertukotasunak irabazi egin zuela. Ezin ginen urrutira joan, ezin ginen geure ingurutik atera, baina hori neurri batean ahaztu egin da. Berriro joaten garenean erosketak egitera eta ez gara hainbeste fijatzen nun sortutakoa dan, baizik eta gehiago da prezioan bereziki. Jendeak prezioari begiratzen dio eta orduan gertukoa izan arren zerbait galestiagoa baldin bada, naiz eta kalidadez askoz hobea izan, ez dauka beharrain bateko baloraziorik. Eta horrek sektoreari kalte egiten dio, eta nire iritziz baita ere izadiari eta lurrari kalte egiten dio, eta baita ere gure bizikalitateari ere bai, zeren alimentu osasungarriak, elikatze osasungarri bat izatetik, nola baiteko elikatze batean jausita gaude. Eskerrik asko, Jose Mari.